Gustoko na izango boke de Pogues, baina betitik egon dana izango boke Ramones. Bai, Ramones igual gaztetatik asko entzundako talde bat, eta hoi gaztetako influentzi bezala, gazte adoleszentziko influentzi bat bezala, eta gero, pixkate berandu xego Pogues deskubritu eta hoi ja, izan zen deskubrimentu total bat bezala, talde bezala. Nere bizitzako diskoa izango zen Metallican Kill 'Em All, lehenengoa. Baita asko entzundako bat, eta hola nahasketa bat punk eta heavy artekoa, eta ni nahasketan oso zalea ez naizen arren, holako punk eta heavy arteko nahasketak trash hori sortuta, asko gustatzen. Momentu honetan, haino flipatzen Rotten 13 kantu bat baino gehiokin, baino Lakubegi eta Jeronimo horiekin guantxe oso goran neok abestioekin. Letra bat baino, letrak Ruperrenak gustatzen zaizkit asko, eta zaindu maite duzun hori, hiru hitzetan oso ondo laburbilduta bizi filosofi antzeko bat. Eta gero erderazko ez da letra bat, baino nire lankide batek esaten zuen bezala, esaldi bat gustua jarriko nukena kantu baten da, la gente no cambia, descansa. Musikari bezala, virtuoso bezala, esan zika danak nazke bat entzikela iai. Ondo jo eta rolloi dana ezin de... A ber, gustatzen zait jendea ondo jotzeuna, baino igual ni nola desastre hutsa naizen, zaizkitola oso virtuoso gustatzen, eta ez dakit, Laboa bat, o Johnny Cash, olako kantautore personalidade dun kantautorek gustatzen zaizkit. Baina ez virtuosismogatik, baizik beste zehoze transmititzen duelako. Bai, nire garapena jundek zintatik diskoa eta diskotik CD-a eta hortik neo pasa. Eukin nun Spotify, baina eske iruditzen zait puta mierda bat musika entzuteko. Eta oso iruditzen jendeko hitzea, baina eske nik behar dut musika ikusi, letrak ikusi, argazkik ikusi, eta hola, bestela entzuteatik hola alfalfa jaten bezala, ezin dut entzun musika, eta gehien bat CD-a. Bueno, asko, egia esan, ia denetan hemengo privilegioa da, eukitza inbeste toki, askotan esatea euskeraz, abestu eta ez dakiz zer, eta biktimismo antzeko bat, baina privilegioa da eukitza inbeste toki gertu, kojonudo jotzeko, baina bat esatekotan esango nuke jotzeko eta ikusteko Eldorado lujoa dela eukitzea, Gasteizen. Bai, oso giro ona egoten da eta oso ondo ikustea arrasateko gaztetxen. Nire gustako beti oso soinu ona eta guen dela 20 urte inguru oso entzun da neuken, baina lagun batek esan zian, etorri nekin ikustea, usatik flipatu inbazu, eta Eldoradoa junginen ikustea teatmun, eta flipau nun asko. Eta beste asko egon dira, baina hola, sorpresibo hoi. Ez, baina pentsatzet La Polla Recordsen bat fijo izango zala. Osea, ez dakit seguro, esaten. La Polla edo Ertzainak olako RRV-ko lehenengo labealdiko talden bat fijo izango zen. Rupert, Amours et Toyours, eta son cubano eta olako dezak, baina oso ondo. Bai. Rupert beti ondo.